Maitu da gaua ez gaituzte isildu. Batzukekin egindako operazioak abando Ibarrako guztiarekin hor fase bat bukatu dela, baina orain beste fase berri bati ekingo diogu, Zorrozaurreren eremu guzti hori dela, Abandokoa dela, ez? Eta egoera ekonomikoa aldatu bada ere, Bilboko realitatea pizkanak aldatzen bada ere, beraien agiria ereduaren inguruko apustua berdina izaten jarraitzen du, ez? Guretzako hiri eredu honek ez ditu bermatzen oinarrizko eskubideak, eta kontraesankorra dena gainera da horrenbeste etxe bizitzarekita ez dutela lortzen ez da ere etxe bizitza eskubidea bermatzen, ez? Baina gainera eskubide hau ez bermatzeaz gainera beste eskubide batzuk ez dira bermatzen, adibidez hezkuntzarako eskubidea edo osasungintzarako eskubidea. Eta aurkitzen gara, Miribilla bezalako auzo batean, non eindak etxe bizitzarek dituzten, baina gero ez daukate duintasunezko eskola bat edukitzeko aukera, ez? Edo oraindik aurkitzen dira, ez daukatela osasungintza zentrurik, eta orduan eskubide horiek ez daude bermatuak. Gainera, eskola ekipamendu hauetarako lur erreserbak ez dira respetatzen, eta gero ikastetxetan egin beharreko hobekuntzei oso diru kopuru bajuekin burutzen dira, eta gainera partxe moduan irudikatua guztiak, ez? Ez benetan arazoari konponbide integral emateri begira. Erain Miribillan egingo duten moduan, pagaz erribide apur bat agunditu, hiru arteta apur bat agunditu, eta horrela partxe horrekin da, badirudi arazoa konpontzen dutela. Bizitza eskubidea bermatua badatuetan begiratzea besterik ez daukagu, ez? Etxebiden 15.753 pertsona daude izena emanda, eta Bilbo momentu honetan kontabilizatu ditzazkegu etxe bizitza kopurua ia parekoa da. Eta gainera, oraindik aurre ikusten da hemendik eta 2016 bitartean 30.000 etxe bizitza berri eraikiko direla Bilbo handi osoan, ez? Naiz eta Bilbo batean gaur egun 17.000 pertsona gutxiago bizi diren edo gutxiago daude erroldatuta. 2012 urtari dagokionean Bilbo bertan 40-50 etxe bizitza berri eraikiko dira, horrela apur bat udalaren partetik, 80 Zorrozan, viviendas municipaleseko viviendas municipalesen partetik, eta gero 70 Amezuelan, horiek ja aurreko legegintzaldietako proiektuak izan direnak, ez? Baina mota hauetako operazioek ez diote erantzuna ematen etxe bizitzaren arazoari, oraindik 100 pertsona etxe bizitza gabe daudelako edo beraien egoera jasanezina delako, ez? Gainera guretzako eredu hau ez da jasangarria. Guk pentsatzen duguna da eredu jasangarria momentu honetan birgaitze lanetatik pasatu beharko litzatekeela, etxe bizitzak berriztatzea, eta udala gainera behintzat kanpora begira bai esaten du hori dela apur bat bultzatu nahi duena, ez? Baina gero kontrasankorra da egiten dituen inbertsioekin. Hor badakizue dagoela Zurbiza dela udal enpresa bat, orduan Zurbizak aurten aurrekontuarekin alderatuta aurrekontua jaisten du, baina bere eragiteko eremua zabaltzen da. Orduan hor argi eta garbi arazo batekin aurkitzen gara, ez? Egia da influentzia edo eragiteko eremu hoien aldarrikapena urteak daramatzala ja auzoetako jendea aldarrikatzen, ez? Ba, Olabiaga batean eta eremu horretan ere behintzat badirudi zabalduko dela, baina claro, zain eta politikoki zabaldu, ekonomikoki zabaltzen ez bada, ba zentzu horretan kontraesakorra da, ez? Baitan egingo den inbertsioa 2.000.000 eurotan gutxituko da, eta gero gainera guk beti egiten dugu bat da oso guztiak ez daudela jatorrizko egoera berdinean, ez? Hor ditugu distritoetan egaratzen diren auzokide planak,
baina distrito guztiek daukate auzokide planerako diru kopuru berdina. Eta ba, guretzako horrek ez dauka izankarik ez bururi, ez da berdina. Abando bat, edo txapaga bat, edo beste edo zein nauzu, ez? Orduan, ez daude maila berean, eta gainera, ba, bueno, dirua ere, gure ustez, ez da nahikoa. Guretzako argi eta garbi kontsumoan oinarritutako kultura eredu bat da udal honek sustatzen duena, eta batez ere hiritargoari dagokionean modu pasibo batean jasotzen den kultura eredu bat buruz ari garela pentsatzen dugu etengabe, ez? Ora adibidez, eta eredu askotan ikusten da, baina guk beti esaten dugu udalak aste nagusian antolatzen duen egitarauan zuk soilik ikusi dezakezu, aparte hartzeko gauza, udalak ez ditu antolatzen. Eta gauza egitaz arduratu behar da, arduratu behar dira beste eragile batzuk, ez? Adibidez, Bilboko konpartza. Gure ustez, bultzatu beharreko kultura eredua gozatzeko eta sortzeko aukera eman beharko luke, eta datuetan oinarrituta, guretzako ez daukan inungo zentzurik da, azpiegitura erraldoietan egiten diren inbertsioak beti izaten dugu, beti errepikatzen dugu, baina eske urtero ere egoera berdinarekin aurkitzen gara. Alondigan, orain arte, 150 milioi euro inbertitu dira, eta 2012 urtean 6 milioi euro inbertitzea pentsatzen da, ez? Eta azkenengo garaietan, eta adibidez kutxaren gaiarekin ere, prentzen ateratako artikulu batzuk esaten zuten, ez? Nola, Alondigako eskaintza kulturalak oso ikusle edo oso jende gutxiren gana heltzen dela, eta askotan Alondigako gelaen erdia gutxik daudela, eta hala eta ere jarraitzen du 6 milioi euroko inbertsio bat izaten, ez? Eta gero gainera bere kapitala ere handituko du. Gure ustez, ze kultura mota nahi dugun erabakitzeko ez dago tarterik, kultura guztia teknikarien bulegotik ateratzen da, eta batez ere erdigunean zentratzen da kultura eskaintza gehiena. Nik uste dut, BBK Live izan ezik, azkenean azpiegitura dela eta beharrezko hautela apur bat kanpora joan, udalak antolatutako gauza guztiak erdigunean kokatzen dira, ez? Azkenean erdiguneak eskaintzen dielako ba, kanpotik datozenei ere beste itxura bat, auzoetan egiten den eskaintza kulturala, udalaren partetik kutsaren urrengoa da, azkenean eskerrak dela auzoetako eragilea, ez? Eta gero, barrotik aipatu dena, ez? Zelako desoreka gauden kultura eskaintza eta beste batzuen, kultura eskaintza batzu eta beste batzuen artea. Eraren aipatu dira, ez? Bilbao 700 izan zela horrein dela marurte, domabi, eta 2 milioi euro izango ditu berriro. Urtean behin egiten den ekitaldi baterako, ez? Edo, eta gero, auzoetako jaiekin alderatzen badugu, 38 auzoetarako 24.000 euro besterik ez du udalak ematen diru laguntzetan, eta ez gainera jai batzorde guztiei. Euskararen gaiaren gaia, bueno, guretzako beti izan da garrantzitsua, baina bai ohartzen ari garela eremu honetan aldaketa nabarmenak ematen ari direla, ez? Iruditzen zaigu udal honek ez duela inoiz euskararekiko inungo konpromisorik izan, bere konpromisu bakarra izan dela diru laguntza batzuk eskaintzearena, gero eta gutxiago eta gainera ba inungo plangintza jarraitu barik, ez daukate euskara bai legegintzaldiaren arabera egonda edo sail batean edo bakarrik edo egon dira euskararekin sartzen eta ateratzen eta zuzendari bat jartzen eta seriotasunik gabekoa, ez apur bat beraien interesen arabera eta momentu honetan aurrekontua ere jaisten da, ez? Jaisten da eta gainera kopuru nahiko garrantzitsua, baina ezke portzentaian kopurua garrantzitsua da, baina ezke gainera jakin behar duguna da jatorrian aurrekontu osoaren ze portzentai zeukan. Oso portzentai bajua zeukala, ez? 0,49 uste dut dela, ez? Eta aurten milioi erdi
milioi erdi itxiko da, eta gainera diluitu da Euskara Saila lehen bakarrik zegoena gazteria eta kirolaren baita, horrek suposatzen duenarekin, ez? Eta adibidez hori, zaileko diru kopurua 122 gutxituko da, baina bi urtetan 134 gutxitu da. Eta gu gainera gauza horiek ikusten ari gara, ikusi dugulako txarkoa gandola Euskara klasei diru laguntzak kendu dizkieten, gero gaur ere beste salaketa bat jaso izan dugu apur bat extraeskolarrak ematen zituzten talde baten partetik, ez? Eta eremu horretan ematen ari dira murrizketa oso garrantzitsuak, inungo bueno, aitzakiak jarrita eta inungo erdibideko konponbide bat bilatu gabe, ez? Batez ere horren sensiblea den gai batekin eta horren Bilboretzako horren estrategikoa den gai batekin. Maituta gaua, ez gaituzte isildu.